Beitikoetxea baserrian nire bi Ramona eta bi Aitonak sortu zuten, ondoren nire aitetxi eta amatxik eta nire gurasoetatik niregana pastu zen. Ni 2013an sartu nintzen eta 2015an bai filosofiagatik hortan sinesten dutelako eta bai errentagarriagoa delako salmenta zuzenakin hasi nintzen. Eta 10 urte ondoren ikusten dut arras ongi funtzionatzen duela eta momentuz behintzat urte luzaroz horrela jarraitu nahi dutela. Aratsen kasuan 5, 10 eta 20 kiloko loteak prestatzen ditugu, aratsaren haragi pieza ezberdinekin, eta 2025an moxalarekin hasi ginen. Euskal txerriak ere badauzkagu, galtzeko arriskuan dagoen Nafarroko arraza bat, eta hemen bertan maskarada dendaren edo maskarada enpresaren zati bat egiten dugu. Salmenta zuzena egiteko lehenbizko gauze bezeroekin harremanetan jartzea da. Eta gero, gaur egun modan dauden sare sozialetan ere ibiltzen gara, azkenean herramienta edo eskaparate garrantzitsu bat da, eta hortan ere nolabait kuina edo muturra sartu behar da, eta zure lan egiteko modua erakutsi, hurbildu, ez dira bakarrik bezeroak onat etorri behar, baizik eta zu ere bezeroetara hurbildu behar zara. Nafarroatik kanpo peninsula osora bidaltzen dugu, egia da gehien bat Euskadi, Errioxara, Kataluniara ere, agian turismoa gehiena hortik etortzen delako, Madrilera ere bai. Nik bai animatzen dut bertze sektoreko bertze nekazari eta abeltzainei salmenta zuzena egitea. Errentagarritasun altuagoa lortzeaz gain, personalki ere uste dut oso onuratsua dela. Ze ikusten da askotan autonomoa garela ez, eta igual nolabait hemen gure ustiategietan itxirik edo gelditzen garela eta salmenta zuzen horrek bezeroarekin kontaktu zuzen hori izan da edo ez dakit feri batera joan da edo nolabait irtetzen zara zure ikulutik eta harreman oso onak sortzen dituzu bertze jendearekin.